Kaixo, kaixo nere supertxiki maiteak, zer moduz gaude, zu nahi duzun bizitza sortzen super sekretu hauek aplikatzen, espero dut baietz. Badakizu zen munduan bizigean. Gure sinismenek sortutako mundu batan, hau da, zer eta aurrekoekin begiratzen duzuzuk mundua? Garun subkontzietetik sortzen dugu irudi bat hemen, eta kanpoan isladatzen da. Beraz mundua barrutik kanpora sortzen da. Badakizu nola gelditu hemen eta ikasiko duzu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula erraminta guztiak supersekretu hauek martxan jartzeko. Eta web horrian baita ere, kriston entrenamendua zure bizitza sortzen ikasteko. Ez galdu aukera. Esan bezala, gure garun subkontzienteak aukeratu egiten du zer sortu. Nondik? Suprakontzientziatik. Aukera guztiak dauden eremu horretatik. Islada hori da bizitzen duguna, ikusten duguna. Baina ze pasatzen da? Prozesu hau gehienetan inkontzientea dela. Eta zein da guk eman behar dugun pauso garrantzitsua kontzienteki egitea. Kontzienteki sortzea nahi duguna. Pertsona nun gaude orokorrean. Islada hori bizitzen, gure ustetan hori errealitatea dela sinisten dugunean. Bai? Gure esan bezala garun subkontzienteak sortzen ditu sinismenen bidez gure bizipenak, irudi hori, eta islada ez da errealitatea. Mentalki egunetik egunera irudi hori sortzen dugu. Islada egiten duena, kanpo errealitatea sortuz. Goazen konturatzea ze bizipen sortzen ditudan edozein egoera bizitzen dudan bakoitzean. Gauza da, hemen mentalki sortzen duguna errealitatean, materian emateko denbora bat behar da, energia bat behar da, ez da berehalakoa. Errealitate hori, pentsatzen duzun hori, soilik pentsatzearekin posible da. Baina, pausos pauso planifikatu behar dugu, bestela, gure burua despistatu egingo da, dispertsatu egingo da. Lehen pausoa, irudikapen horretan sinistea da, eta emozioa gehitzea, bizitzea jada orain errealitatean, egia balitz bezala. Behin subkontzientean txertatuta errepikapenaren ondorioz, errealitate bihurtuko da. Noiz aldatzen dugu egoera bat, jada jasanezina denean. Adibidez, eskolan norbaitek molestatzen badigu, min ematen badigu, jotzen badigu, aldatu egin beharko dugu gure egoera. Indartu egin beharko gea, pertsona ziur, autoestima altu eta boteredun bat bezala sentitu beharko duta. Zer esanik ez, beste pertsona borreroa den hori gu baino okerrago egongo dala hori egiteko. Noiz lortzen ditu aurrera pausoak? Demagun bizitzan ez dugun hori lortzeko azaltzen diren oztopoak gainditzen ditugunean. Oztopo bakoitza entrenamendu eremu bat da, ez badugu etxitzen, trebetasun berriak eskuratuko ditugu, sinismen kaltegarri horiek aldatuko ditugu eta zertan bihurtuko gea pertsona ziur, maitakor eta baliotsu batean. Horretarako barne lana egin behar da, bai, pentsamenduak eta emozioak aztertu eta maistrak bihurtu horretarako nire liburuak eskura dituzu eta entrenamendu itzel bat horretarako nire web horrian sartu zaite eta bota begirada bat. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txik, txiki
eta gema